Amets, zatoz ya por la 1, Deustu por la 2, Kaiku calle 3, Raspas calle 4, Portugalete calle 5. Por favor, iros acercando. Amets, zatoz ya da nigana, kolores jantzia zatoz nigana, beldurrik jabe nigana. Estas tripulaciones. Zuiarriak daude bidean, zuiarriak ere ilusioak, behin eta berriz ari naizutaz, galdezka amets, zatoz ja nigana, kolorez jantzia zatoz nigana. 20 segundos. Bai. Bueno, ikusten duzue modure, mutilan txandi haside, juvenil mailatako mutilak dakauz, lehen kaletik Bermeo, bigarrenetik Deustu, hirugarrenetik Kaiku, laugarrenetik Raspas eta bosgarren kaletik Portugalete. Eta momentuz, esan gengen neskan Bizkaiko txapelketik burutu dela eta Deustu izan dela irabazle eta Deustu genjaben denpori izan dela 16 minutu, 33 segundu eta 17%. Decía que el tiempo de Deustu, que ha resultado ser la vencedora de este campeonato de Vizcaya de féminas, ha sido de 16 minutos 33 segundos 17 centésimas. Bigarren, Portugalete izan da, eta Portugaleten denpori izan da 16 minutu, 40 segundu, 76%. El tiempo de Portugalete en la segunda posición ha sido de 16 minutos, 40 segundos y 76 centésimas. Ondarru izan da hirugarren, 17 minutu, 22 segundu eta 4%. Ondarru ha sido la tercera clasificada con un tiempo de 17 minutos, 22 segundos y 4 centésimas. El Antxobe, laugarren, izan da, 19 minutu, 41 segundu eta 1%, con un tiempo de 19 minutos, 41 segundos y 1 centésima. El Antxobe ha sido la cuarta clasificada, eta Izuntza izan da bosgarren, 19 minutu, 47 segundu eta 74%. Izuntza ha ocupado la quinta posición con un tiempo de 19 minutos, 47 segundos y 74 centésimas. Eta gogoratu berdou, 3 tandak jokatu eta gero, sari banaketi izango dela amintxe bertan, eta sari banaketa honetan, Ondarruko udala eta Bizkaiko diputazioiko representantik izango zola hemen, ze txapelketa hau Bizkaiko diputaziooi babesai esker, Bizkaiko federaziooi antolakuntziai esker eta Ondarruko udalan laguntziai esker izan da posible. Ezin ahaztu nondik natorren, ezin ukatu zer naizen, behar bada galtzailearen urratxean nago, behar bada ilusioz josia, asmoz betea, odol gorria, bihotxuria, ametsaren bidea noiz agertuko tezaren itxaropenean. Amets, zatoz ja nigana, kolorez jantzia zatoz nigana, beldurrik jabe nigana, beldurrik jabe. Primera Zibadoga, Bermeo, 3:18, 3:38. Deustu, 3:15, 3:35. Kaiku, 3:12, 3:32.
Raspas, 3:43, 3:43. Portugalete, 3:34, 3:34. Eta lehen esaten eguan modure, 3 tandak eta gero sare banaketi amintxe bertan izango da, eta eskerrak enumitzauz barriro Bizkaiko Foru Aldundizai, Ondarruko Udalau, Bizkaiko Arraun Federazioiai, euran laguntasunaz eta antolakuntziaz izan ezik, ezin izango zelako Bizkaiko txapelketa hau burutu, eta beraz gure eskerrik beroena urai. Lehen esan duen modure, nesketan deustu izango da, banderi irungura bena, Portugaletek zilarrezko domini eta Ondarruko neskak izangoriz, brontzesko domini edungo da benak. Mutiletan, ikusten dugu, lehenengo ziaboga gauza nahiko estudazela, biharren ziaboga bideo datoz ja, hau bautiak. Eian azdiara ifara erakusten dut behatzaz arako ergailkeria Izpiluan museoa edo bestelako desesperazioekin ze bost importa zer infernuak dena da zer nahi gozea detuain garaipenik eta galtzeko jabe esperantzara kondenatua eskuta begiz kanpoko bakardadea existitzen ez den erio bateko morroi txakur bat bezala arnaz estuka gustoan engoen antxeta da ez da sinistan ¡Apa, dormido! Bigarren ziabogako denporak Bermeo, 7:21 7:21 Deustu, 7:10 7:10 Kaiku, 7:07 7:07 Raspas, 7:33 7:33 eta Portugalete 7:12 7:12 Sube bat nahi nuke izan dudan zalalatzeko
Besteli bat beste bilakatzeko Atzera zerotik abiatzeko Gaurko hutsen zantzoko aigartzeko Biok elkarrerantzi hemen banengo Hirugarren eta azken ziabogako denborak, tiempos de esta tercera y última ziaboga, Bermeo, Amaika, 22, 11, 22. Deustu, Amaika, 0 Saspi, 11, 07. Kaiku, Amaika, 00. Kaiku, 11 minutos, 11, 00. Raspas, Amaika, berrogeta Amasaspi, 11, 47. Eta Portugalete, Amaika 06, 11-06. Beraz, juvenilak, ontxe, hirugarren ziabogi montak gero, ja, azkarenko luzin bile datoz, eta bizen bitzartin, mesedez, senior, mailako, Bermeo, Izuntza, Kaiku, Zierbena, eta Ondarru, mesedez, jun hurbiltzen irteerara. Por favor, embarcaciones senior de Bermeo, Izuntza, Kaiku, Zierbena y Ondarru, perdón, idos acercando a línea de salida. Zure soinuak hitzak dira bihurtu keinuak laztanak esaldiz apaindu txikia handira zure hautan iungarri bihurtu zinstante zure negarra gure mina irria bizitzan entzugarra etorri urbildu zatoz negana etxitzazu begian
instante zure negarra gure mina irria bizitzan sugarra etorri urbil. Bueno, ikusten dozu modure, raspasko mutila gordatu zeuran azken panadak emoten, txalo bero bat eura ibe. Haupa raspaz haupa mutilak, eta ikusi dozu modure, kaikuko mutilak izan diz, juvenil maila ontako, estropadi irabazi da benak. Eta ontxe bertan raspazek pasadau marri, beraz urrengo tandako embarkazioek mesedez, señor Mañan, Bermeo.